aukera desberdinak geneuzkan, baina kontutan izan da, euskeraz nahi zutela izatea udaletxetik, eta hola, hasi ginean pixkatola murrizten aukerak, eta hau iritu zitzaigun, laia zala koreografia iteko, eta erresa zala koreografia sortzeko, eta honekin eta okurtu zitzaigun. Prestaketa lan handia ekarri du edo nola egiten da? Pausoak eta bat eta beste, ez zelan ekartzen da horretik? Lehenengo abesti aukeratzen da, eta gero segun zer ritmo dauzkan abesti horrek sartze ditugu pausok. Kasu honetan adibidez countryko pausok batzuk bai sartu ditugu, eta beti urtero ite du elkartzegea bai udaberritik eta bai kulturretxeko tailerreko irakasleek, eta saiatzega pixkat hemen dantzakin lanak ite dugunak elkartzen, alurretik eta usabaleko irakasleek baita, eta hola. Eta denon arten pixka bat denok ideiak emate ditu eta sortze du koreografia. Zaila ez datela koreografia sortzea, adostasunik izatea alda edo? Gehien bat, saiatzen da koreografia ez izatea oso zaila edozinek dantza iteko eta parte hartzeko, ez? Ze bakarrik gure ikasleek egin behar dute dantza ez dauka grazia, baita edeguna da edozinek gaiakin lotuta nahi dunak dantza egin parte hartzeko, ez dauka izan barri dantzari bat. Festa giroan ez, aldarrikapen eta festa uztartzen duzu. Aurten nahi saiatu geha, txapelakin da humore puntu bat emate jo baita, eta pixkat optimistagoa ikuste dugun gaia, ez? Flashmoba eginda beste urte betez eta urtengoan udalak eskerronak emania izan dizkie Flashmoba antolatzen ibili diren erakunde eta elkarte ezberdinei. Lora sorta batekin eskertu diezu egin duten lana. Bai, azken finean taldeak Udaberri, Alur dantza taldea, Usabalgo ordezkari bate bazan, eta kulturetxeko balet tailerreko Katixa Perea eta Monse baita ere, azkenean hartzen duten lana, koreografia pentsatu, grabatu, adierazi gero jendea onera etorri dadin, ez, dantza egitea, beti da lana, erabat musutruk egiten dute, oso ondo egiten dute, eta, udalan aldetik uste dut merezi zutela eskerron hori, ez da? Oraindik egin beharko aldarrikapena da, eta aldarrikapena egiteko ez dakit modu politia. Bai, festa giroan, ez da? Eta aurrekin, eta modu naturalean nola aurkezleak egin dituen galderak nola erantzuten zituzten aurrak, ez? Polita izan da, bai.